Artista! Zer moduz gaude? Deka hau esos. Hau eguraldia ekarriak leitzara, ze politia lekua. Erra, Erra. Bueno. Noiz ireki zenun Peruarri? Zemat urteia, Iñaki? Bueno, hemen zerbait egin nahien hasi nitzela ia 25 urtera zoak. Eta... 25 urteia bai, Bai, baina jendeak inbisitak egin ja fijo xamar hasi nitzela 14 bat. Aizu Iñaki nila badakit ja, utzi da dakazula ja harrin asunto hau altxatzea eta, baina zer esango zenioke gaur egun horrela gaztetxo bat guan hasi nahi duena harrik altxatzen da. Ilusioa eta gogoa baldin badu gozatu egingo duela, hori esango nioke. Ni kuriosidade badakat. Harri jasotzaile on bat izateko zer da importanteagoa? Indarra izatea edo teknika? Teknika ikasi egiten da. Ikasi egiten da. Noski, gero berezkoa, askotan esaten diago, hone berezkoa baitu. Baita, hori da izaten da. Baita, berezko doai batzuk, eskola berean, denak ez ditu berdin. Desberdinak izango dira, hori seguro. Eta indarra ere landu egin behar da. Eta atzenen, horiek denak osatzen dikea emaitza bat. Haizu, gaur gure platoan harri-herriko 4 kapitainak daude, hortxe daude. Kapitainen aholkuak beharrezkoak izango dira, ezta? Harri jasotzaile batentzat. Bueno, begiratu, gainera gaur gertatzen da, hemen ari diran gazte hauek, ia hasi berriak direla kirol honetan, eta orduan gazte bati egon pixka bat hau olin behar dugu, horrela egin behar dugu, noski ongi etortzen dela. Oirara ikusita gaztetxo hiek eta enbidia pixkat ematen aldizu, Iñaki. Ikusten dituzunean harriak altxatzen da. Enbidia ematen baldin badit, enbidi sanoa. Bizitza hola da. Garaian garaiko disfrutatzea modu batera edo bestera. Aizu Iñaki, guain imaginatu urrungurten harri-herri programak esaten dula beste talde bat atea behar dula, beteranon taldean. Bani horrelako talde bat ateako bazuten gustatuko litzaidake parte hartzea, Iñaki. Niri gustatuko litzaidake orain, Iñaki, pixka bat erakustea. Bueno. A ber, ez dakit nola moldatuko naizen, baina... Toki propio etorria, hemen Peruarrin harri asko zeudek. Horixe Iñaki Peruena nere kapitaina izatea gustatuko litzaidake. Bueno, lantegi zaila izango dut, horren neiko kapitaia Ez, nik ire laguntza nahi dit, bai, ingo aldeo. Venga, artista, bain txingo dugu. Mikel, barrura sartu aurretik, 4 hitz zeudek hemen. Bai. Harriak, indarrak, ilusioak eta sentimentuak. Hemen harri asko zeudek. Bai. Harri horiek mugitzeko indarra behardik. Eta indar hori askotan ematen dik sentimentuak eta ilusioak. Bai, beraz, bazen barrura. Venga, oidek artista. Bueno, Mikel, hemen harri mordoa zeudek eta honekin proba egiten jende asko ibili du. Bai. Bezak, 4 kilokoa txikiena, bestea 1 kilokoa, eta nik iretzako erdi tamainako bat probatzeko aukera jarriko nik. Ekartzak iskinako bueltaka. Iskinakora? Ekarri honera. Hauxer. Hau nahiko handia duk, Iñaki? Bueno, ikusiko, iago. Bueltaka horrela. Ni sasoiko hau eta. Importantea, bai. minik ezartzea. Ez, bai. Nik esango diat nola egin behar deke. Harriaren 2 aldeetan 2 oina jarri. Aurreatu pixkat, hortxe, espezial. Oain, belaune pixkat tolestu. Eskua bera eraman, 2 aldeetatik eta ekarri iztarren gainera, xoabe, iztarren gainera. Oain, hor gelditu, besarkatu harriari. Hola? Bai, eta gorputze eraman gorroko aldea eta atzera, xoabe. Venga, atzera, eta bueltaka, osongi, eharki. Primeran, botazak. Dotore, ongi, Mikel. Zema kilo txiko nek, Iñaki? Bueno, zenbat iruditu zaigiri. 1 bat, bai? Iñaki, niri gustatuko litzaidake urrungurten. Bai. Beteranon talde bat baldin bada, nire kapitaina izatea. Bueno, egon nahi pixko baten. Urrugurte bainekin urrutizeok. Segi entrenatzen. Vale. Segi entrenatzen eta ongo batzuk. Vale, oso gizio. Eskerrik asko. Plaza bat, Iñaki. Oso gitik. Artista. Bai, artista.